Venga, bagoaz bigarren erronkarekin. Bigarren erronka honi deituko diogu diskoteke. Zergatik, hainbat gauza jarriko ditugulako. Alde batetik musika, ze diskoteka batean musika behar dugu. Ere, hori pizka bat, hori argiak, bai? Eta hortaz aparte, buelta osoak emango ditugu, robotarekin dantxan egingo bagenu bezala. Orduan, egin behar dugun lehenbiziko gauza. Nik hemen estensionesetan McQueen jarri dut da, baina beste estension bat bilatu behar dugu. NeoPixel deitzen dena, bale? Orduan horiek biak. McQueen eta NeoPixel bilatu behar ditugu, bale? Hori da, eman beharreko lehenengo urratsa. Lehenengo urratsa. Eta baukagu hemen McQueen eta baukagu NeoPixel. Bale, bigarren urratsa. Esan behar diogu, al iniciar, hau da, astarakoan, nahi dugula, hori, gure beko lezak, neonak edo, kolore batez jartzea. Orduan, beko pina, ikusten duzu da, NeoPixel, atpin, beko pina 15 garrena da. Beraz, jarri behar dugu 15. Eta gure robotan 4 lez ditugu, beraz. 4 lezak piztean nahi ditugu. Beko partekoak. Beste gauza bat, melodia bat nahi dugula esan nahi dugu. Orduan, gogoratzen baduzu, Microbyte txartelarekin ere, hemen baditugu melodia batzuk, guk jarriko diogu, adibidez, Beethovenen El himno de la alegría, adibidez. Bale? Hau segera. Bale. Orduan hori badaukagu. Eta esango diogu, hau, betireko entzutea, diskoteka batean, ezin da musika amaitu. Bale, badaukagu. Orduan, zer gehiago? Joan zaidala. Zer gehiago? Gure robota, hasteko, behan argiak izateko, NeoPixelera joan behar gara, eta hemen strip show color, hemen jarriko dugu para siempre, betirako. Eta hemen aukeratu dezakezuen nahi duzuen kolorea. Nik adibidez, violeta kolorea, margoz jarriko dut. Horretaz aparte, gero nahi dut, McQueen robota aurrera egitea. Beraz, jarriko dugu, motor, avanzar ambos, eta orain honetan, motelago joango gara pizka bat. 200.000 segunduko. Hori, 2 segunduko, 2 segundu arte, markatu. Tenaldi arte. Bale, hori daukagu. Orain, ordenez aldatxagatik, esango diogu, lehenbizi atxera joatea, eta gero birak egingo ditugu. Orduan, motor ambos retroceder, bikoiztu egin dut, ikusten duzuen bezala, eskumako botoiarekin, duplikatu, bikoiztu, eta orain, bueltak falta zaizkigu. Bueltak jarri eta gero, bueltak jartzeko egin behar duguna da, alde batetik eskerreko motorra, izquierdo, aurra jatea, eta eskumakoa, kontraz, atxera. Beste pausita bat, eta gauza bera, baina aldrebez. Buelta alde batera eta buelta alde bestera. Goaz, orain eskerreko motorra, aurrera ingo du, eta eskumako motorra, eskerreko motorra atxera ingo du, eta eskumako motorra aurrera. Beste pausita bat, eta printzipioz, honekin, izango genuke gure robot diskoteke. Bale, orduan gero frogatuko dugu, eta ikusiko dugu ondo ateratzen den. Venga, gero arte. Jadanik kodea sartu dut Microbyte txartela, eta ikusiko dugu ikusten dugunez, Beethoveneko himno de la alegría, aurrera eta atxera egiten du, beko lezak ere pizten dira. Beraz, perfecto. Lortu gure erronka. Bueltatxo.